Bueno, ongi etorri bertze saio batera. Gaur sukaldatu behar duguna da oiasko gisatua. Probesten atzo ginula oiasko alabian. Atzo sobratu zen pixko bat, egingo dugu bertze pixko bat, probesteko, eta bertze modu bat oiaskoa sukaldatzeko, simplea ere bai. Eta konpainatzeko arroz integral bat. Bai atzo sobratu zen salsakin eta, bertze gauz batzuekin. Así que, hasiko gara. Erran bezala gaur ingo dugu bi plater, osotasunean izango dela bat. Erran bezala ingo dugu oiaskoa. Hemen bat dugu iztertxo batzuk eta atzoko bi izterra handi sobratu zirenak. Nire ustez, más o menos, elkarri ingo direla bigondu eta in. Hau dago ina, labian, pero bago dugu egosketa luze bat desegiteko. Erabiliko dugu barazki batzuk, sagardua ere bai, gure salsa badu sagardua, baina ingo dugu pixket arroza ez dugu botako aragirik, pero atzoko gure salsa inginuna tipulakin, oiaskoak askatzen duen olioakin, hori botako diogu arrozai. Ja, oiaskoa gisatua, honek askatuko du, ere erabiliko dugu, orain dela 3 egun erabili inginun salda, hori ere erabiliko dugu oiaskoa gisatzeko, sobratzen baztegu arrozan dako ere, aragi gabe ez da zanen, dugu saldan eta, baina bertzela barazkiekin eta mistura. Orduen, hasiko gara oiaskoekin, hasiko gara markatzen, oiaskoa pixko bat, erran bezala berriokek garbituko dut, saber, nola zei pastu den, orduan, si acaso, aunque sea pixko bat pastu. Tiki. Vale. A ver, piztuko dugu sua. A tope. Hortxe. Eta hartuko dugu. Hau. Ingo dugu markatu oiaskoa, sartaian uzteko pixkat bere esentzia dut ostatua, eta gero tipulakin gango goratuko dugu. Horran bezala tipula, tomate pixko bat ere botako diogu. Bale, sartaia, gure lapikoa berotzen gaten den biztartean, zurituko dugu gure tipulak. Oiaskoan dako batut hemen bi errezeten barazki guzi eta esperut ez liatzea. A ber. Hau da tipul dultzia, hemen baginuela. Biltzen dugu. Eta moztuko dugu, erraten da ez nola mozten den barazkiek, influitzen duela haunitz errezetetan. Nik ez dut uste haunitzen influitzen duelik, baina zerbait bai. Hortaz hau ingo dugu, hola, kuadradito txikitan. Gero, azkenean ere hango da egosten, eta... Bale, hemen txeia bat dugu hau neko bero, botako dugu olio pixket. Salpimentatuko dugu, gure izterrak, alde batetik. Bero hau markatzeko, fin-fan izango da. Orduan, venga. Bale, bertzaldetik ere botako diogu gatza. Eta pimienta pixko bat. Bale. Hortxe ratoxka bat. Sua tope. Hau gelitzen da pixko bat.
Eta tipul dultze hau, kapak, kenduta goitiko, azalan kapa ez, bertzia gelditzen dela bastante ongi. Hau ez dut uste gogor gelditzea, orduen ez dio kendu bat kapa bat gehiago. Bertzean erraten ginuen bezala. Hirugarrena. Honek nola ez dungan bar atzoko salsa, tipul salsa, botako diogu nahiko tipul ere, azkenean desegingo dela sort denborakin. Eta listo. Vale. Hemen txeire da doratzen. Ara, zarri zaigu mekauen. Pixko bat doratziakin nahiko. Erdialdera, horrakaina. Vale. Guazen honekin. Erran ginun bezala ez, batu lineak onata, orduan ingo dugu korte batzuk hemen bukaerara haietu gabe, erresago zateko guretako, eta moztuko dugu karratutan. Lauki zuzenak. Multi-baiti. Eleate. Ez da gustatzen labanakin jende honitzik egiten duela arrastratu. Arrastrataten galtzen duela filoa labanak eta gainaz zei bat ere gustatzen. Sin más, igual. Ez zibiltzeko de moduzean zorrozten saiatu behar da zaintzen ere. Zorroztu ere, baina zein du. Da garbitzean abezala, ez? Da jendia zikintzen dula tope eta gero pasten dugun oso bat garbitzen, eta jendia saiatzen dela ez zikintzen sobera, gero ez garbitzeko. Ez da gizaten, beti garbitu behar da pixket, baina, bueno. Saiatu momentuen gaten iten gauzak eta zaintzen, nire ustez laguntzen dula. Mentxe bat dugu ja, gure oiaskoa, atrako dugu. Pixko gehiago markatzen alda, pero bueno. Ya nola dugun tipula prest. Eta orain galdu gabe botako dugu tipula. Eta izateko gure sagardo tokia ere, pues botako diogu sagardo pixko bat orain, dagoela tope. Igual hau da lapiko handia badugun zu handako, orduan berotzen du haunitz erditik, eta eskinak gelditzen dire pixket, hola, baina bueno, badugunakin, hau da. Frigitzen egin nuen gehiago eta berdurak eta, baina, bueno, nola gero ere gozi behar den, pues, egosten dugu hasieratik sagardoakin. Eta listo, orain, espetuko dugu rato bat sagardoan alkohola evaporatzea, eta segituko diogu, pues, gaut gehiago botatzen. Vale, a ber, normalean botatzen dio zanahoria, baina ja kalabaza dugula, erabiliko dugu bertzeguneko kalabaza, belze probesten aldugun, hemendik.
probestuko dugu. Horako kalabaza baratzekoa eta erranatzen bezala ona. Garbituko dugu pixko bat. Bueno, erran bezala azala jaten da kalabaza honetan, baina, bueno, baldin badago pixka potxete, pues ez. Orduan, kendu barzaio. Probesteagatik da. Zela, pues, botako nion zanahoria eta baina, bueno, hemen ja dugula. Narik eta bekien. Eta, listo. Vale, pues hoy sentipulen dugu txiki gizonen dako. Eta bertze barazki batzuk ingotugu, pues haundien, ez? Nahi duguna ikustia pixketa handiek, gelditzea hor ingotugu handiago. Eta nahi duguna pixke desagertzea edo bihurtzea salsan parte, pues hoi txikiago. Hortaz, hemen ditugun tomate txerriaukek ingotugu igual osorik eta dena, txampiñonak ere erditiko laurdenetan, eta hola, pues, egituko da pixka bistosoago, edo. Eta, bueno, barazki guzie bota, eta sagardo evaporatzen delikan alkola, pues, ja, gehitzen dugu gure oiaskoak, eta listo, horren barko da ere denbora nahiko egosten. Vale, más o menos, ez dago pollita, kalabaza, pero salbatu dugu, bastante. Erran bezala kalabaza hau, lehen ezen arpatzen leku haunitzetan, baina gero eta gehiago, ikusten ala, bai dendetan edo bai baratzetan, hemengo baratzetan. Ez hau zentu ja batzuk landatzen dutela hau, eta konten daude bertzela zuten landatuko, garbi. Hemengo iturak aldatzea ez terresa, pero bueno, baten batek egiten badu, zerbait egat izanen da. Nondik heldu den kalabaza mota hau badakizu? Hoi ez dakit seguro erran nautela, pero nahiz oroitzen. Zindazut erran, asmatuko nuke. Pero bueno, azkenean, euskal kalabaza zanen da hemengoa ez, haundi hoi, pero bertziak ere, pues, seguraski, nunbait ekarri izango dire. Dena, jago dela, ez? Vale, hola. Eta listo. Hau badugu hemen, a ber. Alkohola ganden edo ez, azkenean da usaimenakin, ez? Nabitzen duzu, pues, sagardora usaindu ardo, baina ez fuerte alkoholak duna, ez? Ardoakin da iguala. Zamardu ardo, pero ez fuerte hoi heldu dela, normalean da alkohola, ordu nonei oineken falta zaio pixko bat. Separatuko dugu. Eta, ingotugu ja barazki guziek. Ingo dugu erditan. Pero ere, txikitzen da, así que... Eta txerri hauek... osorik ere. Vale, bueno, pastu erratoska bat, ja, ikusten da, ez dela salsa honitzik ere, eta usain ere aldatu zaio.
Hortaz, orain, bota behar diogu salsa de soja pixket. Ni normalean ez diot botatzen, baina bueno, hemen ginuen, eta pues, ongi gaten zaio haragi eta. Orduan proba bezala, pues, botako diogu pixko bat. Bai, tomatea ere. Txada batzuk. Tomate hau oroitzen bazat egin ginuen lehenbizko egunean. Tomate hon bat, ordu seguro hobetzen dula gure platera. Eta hoi, salsa de sojana, pues, este mazat erosten da ibiltzen, esperimentatu pixkeni bertzean afaltzeko txampiñon batzu, baino mantegillakin, bastante manteguilla hierteko sartaian, txupatzen duelako eta gero salsa de soja bota. Eta lagun bat horri zen, eta errantzun, oize, haragia izarasuk aldatzen da. Azkenean, ematen dio bertze toke bat platerei txampiñonak arrasonak zeuden. Eta, a ber, honei ere emango dio seguraski toketxo bat. Orduan, ja planteatuko dugu gure oiaskoa. Batuko dugu alde lodie erdire dela zu honek kaina duen lekue. A ber, ongi sartzen zaigun. Bueno, sartzen den bezala. Eta atzokoa ere sartuko dugu ja. Azkenean, más o menos, nire ustez berdintxo zer. Tardatuko dula. Igual alda pixke beranduago sartu atzokoa ja ina dagola. Baina, bueno, más o menos, seguro. Leku bat. Hortxe. Ba, bueno, geldituko da pixke gure sartaia ez eskas, pero justo. Agotugu ja gure barazkiek. Igual denak, denak. Igual dima da. Usten zait pixketan limite, gero da pixker rollo atratzen bada eta hola, baina saiatuko gara. Gero barazki pixke bajatzen baldin bada. Nola barazki okek, inbar dire aizelenago, antran ez dago peligroik gelditzeko ingabe. Vale. Gatza pixko bat. Eta gure salda. Eta jautziko dugu hemen plo, pues ina egon arte. Nahiko betia dugunez, hango da evaporatzen eta hango gara gehiago gehitzen. Bueno, hasiko gara arrozakin, eta egia erran, oiaskoakin luzatu zaigu pixket saioa, así que igual bi saiotan emango dugu rezeta, bueno, plater bat izango dena ez, arroza eta oiaskoa, bi alditan sartu beharko dugu. Bueno, eta kitzeko gure platerakin, deus ere. Entxe dugu goxuako lagun bat, eta deus ere. Gaur aldatu dugu, mamiakin jaintugu pare bat, gaur arroz esneakin. Bai. Egingo dugu erabili haien arroz esnea, dela produktu arrazon bat, eta gero ingo dugu koktel moduko bat, haren, bueno, pixka diferentziatzeko, egiteko gehigarri bat gehitzeko. Koktel honek eramango du, hemen ikusten duguna, dula arrautzaren xuringua, kanela, vainilla esentziana, ron on bat, ron saurrandako, hau da, bai edo ez. Esne vaporizatua, errango duguna eta deus ere, orduan ingo dugu koktel bat, ingrediente hauekin, gehituko diogu arroz esnea, eta emango diogu bertze toke bat, Ni ingo dut hau, eta zuen egozu esplikatu zuen produktu honen zergatik den nahi nona? Aurrera. Arroza bada etxeko klasikoa. Gure ama eta amonak nork ez du ikusi, hor sukaldean nola egiten zuten, leun, xamun, esnea egozten eta pazientziaz, eta, bueno... Espegatzia... Hori da. Gaur lagunen bat, egon dela, igual, bota dula arroz esnea egiten hasi, eta bota esnea.
Eta bota arroza eta azkenean nindu, pues, 40 litro. Bi kapa edo Bai. aterako zaizkion. Hori da, eta erran, bueno, errezeta honen ingredienteak eta ze porcentaje ez dugula zuen liburuan, zuen errezetarioan. Bai, hori da, hemen badukagu kopia bat, eta lagunduko gara, ez pasatzen edo Bai, ni justua- naiz pixka eta ojo, baina, bueno, Vale, nahi ondo, duna bueno, zehatz egin. Zukaldaria zarelako, Zehatz nahi duna egin, jarraitzea errezetario hau, ez dakigunak edo eta lortzen aldela, zuei erosita, liburutegietan ez dakit baduzuten ere, liburu dendetan. oraindik ez, baina ideia ona Hori da, izango ez? litzateke. Gero ingo dugu sorteorentxoen bat, edo bueno, nahi duenak eskatu dezake idazteko, Goxua, saloara, eta hori da. egingo diogu heldu. Iñakik atendituko die, Iñakik atendituko die superongi, eta igual lortzen aldie Bai, bi kopia. bi kopia igual, venga. Vale. Bata, ez dakit badakizun, postre hau badator Al Andaluzetik edo hori da Al-Andalus. ezagutzen dena. Bai, ez dakigu asko gehiago, bere nondik datorren, baina uste da, hortik datorrela Al Andaluzetik. Hori da. Eta Orduan aspaldiko orain postrea, hemen ez? daukagu, bai? Zuekin duzu famatu, ez? Al Andaluzen den pixkatola, eta Bueno, guk ez dakit, nik uste duten kasu honetan amonak eta amak direla. Vale. Oneri emango diogu orain batidorakin, pixko bat kongeniatzeko ingrediente guztiak. Horma ere pixka botatzen zaio ez, hartzeko gorputza, kasu honetan ez diogu botako. Eta deus ere, gero gehituko du arroz desnea, ere egiten aldela batitu, nik uste dut hobe osoan ez, izateko textura pixka eta arrozarena. Bai. Uzten aldugula, hori dago etxan gustora. Hortxe. Bueno, lehengo egingo dugu lehenengo ingredienteekin eta gero botako diogu arroz esnea, vale, oso ondo. Hori da. Eta badaukagu hemen prest. Listo, da, ingredienteak nahastu ez, eta hoxen, pues, bakoitza bateri gustatzen zaiola gehi horrona, pues, botatzea gehi, Bai, horrenik gabe. Kanela edo horronik gabe, Bai, los osetes. Kanela ere, pues, batzu Batzuek- dira fan, bertze batzuk ez. Eta arroz berdina, esneari bai. limoiarekin berdina gertatzen Hori da, da. batzuek aroma gehiago nahi dute, Hori da, besteak gutxiago. orduan, pues, zuen rezetan izango da pixkat publiko guztientzako, baina bakoitza gero egiten aldu Nahi duena. nahastu errezeta hori da. Bai. Orduan, hemen gehituko diogu gure arroz esne onau. Vale. A ber, hau ja, Irurekin nahiko izango da, bai. bai, guretzako bai. Bertziak, Ja dago nahaztuta. hori da. Eta orduan hau ze deitzen da, koktel, arroz desne koktela. Bai, ronarekin, edo ez nahi duzu, Eta hau norek, zuek asmatu dituzue gehigarri hauek, edo sukaldari Ez, guk- bereziren bat. kolaboratzaileak dauzkagu, eta, bueno, liburuan ikusi dezakezu, eta kasu honetan adibidez, Virginia Martin da errezeta egin zuena. Baina, bueno, errezeta bakoitzak badauka autore propioa, bai. Bira. Eta, bueno, laguntzaileak dira, eta Bai, nik irakurri dut eta... interneten Oso baita ongi dago. ikusi dezakezue, nahi duenak, Aha. Instagramen edo... Bai duzue sare sozial eta asko, ez? Bai. Orduan, prest. Eta beraiak agertzen dira, baita gure webean, bai. Bueno. Bueno, a ver, hau más o menos egin dauka, da, integratu da, a ver. Toke berezia eman diogu, amonak horrela Ez zen prestatuko, ez duen seguro. prestatzen ez, baina begira. Modernitatea baitu gau zonak ere, bai, ez. Bai. Vale, deus ere, erreixa eta ona eta desberdina, ez? Eman Bai, dugu postre bai. honeri. Orduan, bueno, egiten aldugu pixka eta paindu kanelakin. Pixko bat gehiago botata, ez? Ginetik, nahi badugu. Hala, hortxe. Bai, pixka likido. Bueno, a ver, da koktel bat. Ondo, bai. Eta nire ustez, a ver, edateko, baina eske postre Bueno, bat edateko... ez Ni dakit. nahiago mastikatu. Así Bai. que, egin behar dugu... Pajitaren batekin de edo... moduan, bai. Baina kutsaria ez du eskatzen ez. Ja, bueno. Deus ere, mentxe badugu postre hau eta... Deus, beste iruditzen daizuen. Hone beteko.
Bale, bueno, eta postre berezi honekin, agurtzen dugu gaurko saioa. Ni esker horrego egoteatik eta horren arte. Venga, honegi. Bai. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.